G7 estatu batuen esfera politikoan kokatzen diren 7 estatu garrantzitsuenek urtero egiten duten goi-bilera bata. Estatu batuez gain, Kanada, Frantziar estatua, Alemania, Italia, Japonia eta Britainia handiko buruzagiek hartzen dute parte bilera horietan. Europar Batasunak ere ordezkaritza bidaltzen du bilera batasunean egiten denean. Ondorioz, esan daiteke ez dela munduko 7 lurralde aberatsenetako buruzagien goi-bilera bat. Barne produktu gordinari erreparatuta munduko bigarren potentziarik garrantzitsuena den Txinak ez du parte hartzen. Zerrendan 5. lekuan dagoen Indiak ere ez du bertan ordezkaritzarik. Kanadak aldiz parte hartzen jarraitzen du, barne produktu gordinaren nazioarteko zerrendan 10. postuan dagoen arren. Guztira, munduko barne produktu gordinaren 45% pasatxo ordezkatzen dute G7ko kideek. Aldi berean, munduko biztanle guztien 14% bakarrik bizi da estatu horietan. Eta zezentzu du munduko herrialde aberatsenak aintzat hartzen dituen talde batek, Txina edo Errusia barne hartzen ez baditu. Errusia klubeko kide izan zen 1987tik 2014. G8 izenez ezagutu zen orduan. Sovietar Batasuna eraitsi ondoren, mendebaldera begira jarri zen, Boris Yeltsinen gobernua eta eskuzabalik hartu zuten Washingtonek eta bere kideek. Ekonomiari begira jarrita baina taldeko kide bihurtu zen urtean, 1987an, Errusia munduko 13. ekonomiarik garrantzitsuena zen, barne produktu gordinari erreparatuta. Mexiko, Hego Korea edo are Estatu Espainiarra ere aurretik zituen. 1988an 18. postura jaitsi zen eta 1989rako 24. postuan zegoen G8ko kide berria. Aldiz, taldetik kanporatu zutenerako 2014rako 9. posturaino igotzea lortu zuen Federazio Errusiarrak. Kanporatzeko arrazoia Ukrainako egoera izan zen. Errusiarekin gertatutakoak edo munduko bigarren ekonomiarik handiena den Txina taldeko kide ez izateak argi uzten du G7 ez dela ekonomikoki munduko lurralde garatuenen arteko bilera soil bat. Hasieran esan dugun moduan, zuzenagoa dirudi estatu batuen esfera politikoan kokatzen diren 7 estatu garrantzitsuenen arteko bilera gisa definitzeak. Eta zer da orduan bilera hauetan egiten dena, zer da bertan erabakitzen dena? Helburu ofiziala nazioarteko politika eta ekonomiaren egoera aztertzea eta mundu mailako sistema ekonomiko eta politikoari buruz hartu beharreko erabakiei dagokienean jarrerak batzen saiatzea da. Hori egin ahal izateko urtean zehar bilerak egiten dituzte lurralde horietako ekonomia, atzerri, ingurumen edo lan ministroek besteak beste. Buruzagien arteko bilera egiten denerako dena prest egon dadin. Miarritzeko goi-bilerarako prestaketa dokumentuek hainbat gai biltzen dituzte. Horien arabera, bilerako gai ordenan lehena, finantza sistemaren zibersegurtasuna izango da. Horrez gain, sektore pribatuak bultzatutako ordainketa sistemaren egonkortasuna ere aipatzen da. Dokumentuak zehazki 2 proiektu aipatzen ditu. JP Morgan bankuak sortutako JPM Coin txanpon digitala eta Facebooken Libra proiektua. Zergen arloa edo ekonomia digitalak eragindako lehiakortasuna ere landuko dituzte miarritzen Trump eta enparauek. Azken 3 puntuak, klima eta finantza berdeak, lurralde garatuetako biztanleen arteko ezberdintasuna eta garapenerako finantza bideak izango dira. Gauzak honela, urtean zehar egindako bileretan landutako gaiak estatu buruen izenean mahai gainean jarri, kapitalismoan geroz eta ohikoagoak diren krisiei neoliberalismoaren bidetik erantzuten jarraitzen zaiela ziurtatu, eta geroz eta indar gutxiago duen 20. mendeko elite baten berrespen zeremonia bat egiteko baino gutxi gehiagorako balioko du miarritzen datozen egunetan egingo den goi bilerak. So build my candles high.